Kaixo, ongi etorria. Pitagorasen teorema errepasatzera goaz. Badakizu, Pitagorasen teorema erabili daitekela triangeluan angelu bat baldin bada 80 gradukoa hemen bezala. Berdin da, 80 gradu horregon, eskubian egon, edo horrela, goian egon. Gauza da, egon beharrula 80 graduko bat. Eta hirutan luzena izango da beti hipotenusa, eta beste biak dira katetuak. Zer esaten du Pitagorasen teoremak? Nik hartzen baldin badut hipotenusaren karatua, adibidez hau. Eta bi katetoen karatuak, hau da, zerena, ikusten dezun bezala, eta hau, B, esaten duna da, karatu hau dela beste bi karatuen batura. Beste hitz batzutan esan da, kentzen badut triangelua, izango dela A karatua dela B berbi eta C berbiren berdina. Horan, bi hauek batuta, hau atako zegula. Hori demostratu egin behar da. Ez da nahiko esatea horrela dela, guazen ikustea zergatik. Hau demostratzeko karatu bat egin dut eta lau triangelu berdin, hasierako berdinak, Ikusi dituzun bezala, orain lau ditut. Eta zer egingo dut? Hauekin beteko dut karatua. Hor jarriko dut bat, hemen beste bat, hemen beste bat, eta hemen laugarrena. Ikusten dezun bezala, leku bat dago. Norentzako? Gure A berbirentzako, hipotenusa berbirentzako. Eta lau triangelu gehi A berbi karratu hau da. Eta horren zer egingo dut? Kenduko dut A berbi, eta hauek beteko ditut bestera batea. Adibidez horrela, eta horrela. Eta bi leku daude. Bat izango da B berbirentzat, eta bestea C berbirentzat. Ikusten dezun bezala, utxuneak, bai batean eta bestean, bete egiten dituzte B berbi, C berbi, eta bestea A berbi. Honek esan nahi du? Honek esan nahi du, utxuneak, aurreko utxuneak, eta oren utxuneak berdinak direla. Beraz, demostratu dugu, A berbi dela berdin, C berbi eta B berbi. Horrek zer esan nahi du? Hemendik aurrea, guk ikusten badugu, horlako triangelu bat, A berbi dela berdin, B berbi, gehi C berbi. Ondo izan eta beste bat arte. Agur!